14. mendian sortu zen Elgeta Gaztelako Alfontso Amaikagarrenak 1335 iraiaren 13an emunotzan hirigutuna. Eta gaurko honetan Elgetako kalerik zaharrenan lehenengo kalia ezagutuko dugu. San Roke kalia, hain zuzen be. Nerea Bila, kaixo? Egunon, ze moduz? Ondo, segundo. Bai. Ondo, bueno, hemen gauz, Elgetako kale historikoenian, esan aldugu lehenengo kalian. Aurretik, 1335an aurretik, zer egon Elgetan, zezan Elgeta? Elgeta ez zegoen hemen, behian zegoen, hain zuzen ere Uriarteko auzoan. Bertan zegoen Jalotzako dorretzea, Elgeta lehenukua zen. Eta hor hasiko da lehenengo Elgetako hiri herritxoa, auzoa baiziket. Auzo hori, claro, Gaztelako erreginua aurrera joan heinean eta Gipuzkoa menperatzen da benean, Gaztelako Alfontso Amaikagarrenak behar dau herrimuga bat Bizkaiarekin, defendatzeko beraren Gipuzkoako lurroiek Bizkaiko jaunaren gandik. Horrela egiten da bena da, herri hori Maiako muinoetara igo eta Elgeta izena eman, ja lehenuko izena. Eta horrela sortuko da, oingo San Roke honetan, guge gainera oinka den tokia errebalak izango dira, Iusoko errebalak, eta hor goian hasiko da Elgeta. Hor goian hasten da Elgeta, gainera kale baten bueltan egin jako Kale herrixa. bakarrekoa da, hau ez Nolabait da. gotorleku, ez da, bihurtzen da kalia. Hori da, ez da bergara edo arrasate bezalakoa ez, honek kale bakarra izateaz gain, bertako etxetxo txikiek, bizola irutako etxetxoak ziren, bata bestea atxikituta dare, eta beraiek sortzen dute izango zena harresia, bai? Orduan izango ziren bi hilera, etxienak, bi ate, eta igual errebaletara beste bateren bat. Eliza bera izango da sarreretako batetako atearen zatian, itxidura, eta gero ja aldamenetara dijoazen bidea, errebalak izango dira, eta hau momentu hartan errebala izango zen. Beraz, gotorlekoa bai, defentsarako bai, baina defentsa ez bakarrik etorri alzian etxaien dako, bestelako elementuen dako defentsa edo babesa bez sortzen hemen, ez da, egitura horrek. Elgetan dago, eta Elgetako eguraldia oso txarra da, ez? Orduan elurteak, karaiari hartan gaiarak iso, lehenengo erdiaroan dago garai bat oso epela dena, bine gero galderantziz eta torrez, eta honek, elurteetatik beste zituen, eta gero adibidez pandemiak, oin pandemia bat jatzen arrai gerega, garai hartan begoten zian. Eta ospitale adibidez egongo da hiribildutik kanpo, ez da egongo hiribildu. Ez da? Dana gaixotzen badakoz, Hori da. zapratzen da. Bueno, orduan hoxe nolabait, ja hasirako Elgetako lehenengo urtiak, San Roke kalian bueltan egin jako herrixa izuzen be, eta San Roke kaleko hainbat elementu ezagutuko ditugu, hasteko eta behin, momentu honetan San Roke kaleko bigarren zenbakixa dan etxia. Nerea gaur egun jatetxe bat daku, hemen San Roke kaleko bigarren zenbaki honetan, esan behar da baina urtien joan etorrixakin, hainbat funtzioki dauen etxia izan dela, ez da, eraikin izan dela. Bai, azken finean, ospitalea zera baten aurratzen zuen madaran, baina ospitale hori herrian zehar aldatzen joan da, eta etxe honi tokatu zaio izatea, ospitalea, Mikeleten etxea, bazokia, gero berriz taberna. Taberna ondoren intxortemen daukagun elkarte gastronomikoren zede izan zen. Eta hain berriz ere, taberna. Hasiera baten Iñaki, eta orain Lolareko taberna. Baina labeku etxia da, Beraz, etxe historikoa da, ez da? Eraberrituta, hori bai, baina etxe historikoa. Eta berai pega-pegain ja, San Roke kaleko beste elementu esanguratsuetako bat, ez da? Hemen aurkitzen dugun, iturrixa. Ze konta baldozu, iturri honen inguruan, ze berez itasundako? Iturri hau lehendik zegoen, baina ikusten duzuen bezala, orain Pablo Urangari eskainia dago. Pablo Urangoa izango da pintore oso famatua garai baten, impresionista da izatez, eta Zuloagan laguna. 1924an hilko da, eta 1955an jarriko dabe plaka hau. Plaka durri horrena da, ez da edozein plaka. Brontez egina dago, bakizabain nahiko zikina dagoela. Eta 1945 hortan jarri zeben, Zuloaga bera etorri zan ona, Zuloaga eta Uranga laguna zien, agian Zuloaga askoz bezagunago da Uranga baino. Zuloaga egibartarra, ez da? Bertakoa. Hau Gasteiztarra zan, baina ama hiltze jako, eta justo beren osaba dago Elgeta apaiz bezala.
Eta elgetan pasako da bere gaztaro guztia. Eta hainbat argazki laguntzen dozkuena gainera ikusten nolakoa zen gerra aurreko elgeta. Bai plaza ingurua eta bai Elizaren portikoak. Nerea, San Roke kalian apur bat gora injou, eta puntu honetan geratu gara, bertatik, hainbat elementu historikoa adierazgarri, ezta? Ikusi alditugulako, hasteko eta behin, hementxe daukagun arku hau, esan behar da, esango bat emate, Erdiaroko arkua mantentzen daue, ez dala Erdiarokoa, ezta? Ez. Elgetako auzoetako bat aixola da, eta bertan dago urtegia momentu honetan, urtegi horren azpian gelditu ziren zenbait baserri, eta arku hau haietako batetik hartutakoa da, hain zuzen ere desmontatu nintzen, hau izango da aixola bekua, eta ekarri zan eta jarri zan hemen. Eta nahi da adierazi da berakin nola izango litzateken Erdiaro hartan errebaletarako pasua, ez? Honen arkua, gain ekarri zan bebai bertako armarria, gainik ez dugu inun jarri. Gero da, albako etxia, hau izango litzateke torre grisa, agirre etxia, eta bertan Zuloaga bizi izan zen. Hor dauko xulexu txikitxo bat, adierazten da bela nola eskondu ondoren hemen egon zen urte betian edo. Esan dut lehen bezala, Zuloaga eta Uranga oso laguna zian. Zuloagak edamango da Uranga, Parisera, eta bertan zantuko da momentu hartako impresionismo movida guztian. Baina gero, eraikuntza bera, fijatzen bazarien, arkua, etxiarena, horre dauka goikaldean Jesusen bedeinkapenetako bat, gotiko erakoa da, baina arkua izatez izango litzateke renazentista, bai. Etxe hau da, dorre etxe bat bezala eraiki izan hasiera batetan, ondoren fakakuz zati gehiago eraikitzen, eta azkenian pala errenazentistantzeko zerbait lortu nahi izan zen. Bertan daku baita, San Roke kaleko 8. zenbakixa, etxe edo eraikin momentu honetan rosa koloria dakona, kasu honetan kuriosua dana da, zeinek eta zetarako erabiltzen hemen, ezta? Bai, zuten kontrakoa nahi diak eginiko etxea da, beraiek ziren jabeak, 1800ean. Zer gertatzen da Elgeta bezalako herrietan, etxeak bai dira arriskuak, baina strukturak egurrezkoa dira. Orduan, tximista bat, edo bekozuoko txingarren bat, edo zein estripuk, etxe guztia arrezizakeen. Eta ez bakarrik etxe hori, baizik eta inguruko guztiak. Pega injazen lauzen, ez da? Hore da. Ondorioz sortu ziren anaidi hauek. Anaidi honen funtzioa zer zan? Zela egin egin zutian kontra edo zela laguntzen egin zute kasuetan? Zute kasuetan, osazan, txukuota bat ordaintzen zenula. Eta eraikin berria eginterakoen berriz, eraikin horren zati bat danen artean ordainduko zen. Eta gero beste bat, jabeak. Eta horretaz gain, urtebeteko epea zeneukan berriz ere eraikina berriz eraikitzeko eta material berdinekin, kalitate berdinarekin. San Roke kalian ibilbidean erea bigarren zenbakixan hasi dugu, gaur hor daue kalian hasi egia. Baina, esan behar da, kalia berez hasi, aprobat goratxo azten zala, ez da? Bai, hor Elizaparean. Elizaparean. Eta hor dau, nola baik, lehen hau esan dugun arrezi edo hasierako ate hori hor txongo litzake. Berta egon litzake, bai. Izango litzake bi horritako atia, egurrezkoa, eta gero xafla batzuk ipiniko zian burdinazkoak, gotortzeko eta konsistentzik izateko. Atea honek gainera arku bat izango luke, garai hartan gotiko erakoa izango litzateke. Atea izten da eguzkia sartzen danean. Eta zabaltzen da eguzki iztetzen danean. Beraz, gabaz, Elgetan ezingo litzake sartu, ez urten inoz, ez da? Danak barruan. Batzutan egiko luke zaintzaileak. Udalbatza izango litzateke garai hartako udaletxea bezalakoa, eta beraz administratuko luke herri lurrak eta horretaz gain biztanle eta beste erakundeen arteko hartu-emanak emango zitu. Eta udalbatzarek noizbenka, batez beharrezkoa somatzen zenean, jarriko ditu hor vigilantiak. Baina hauek batzutan ziren herriak berak erabakitakoak, edo beste batzutan herritarrak. Ez ziren beti... Kargo ofizialak edo izaten, ez da? Eta ez armagizunak ez da.
Eta hor eraikin bat, ezta? Parian, Eliza Andra Mari parrokian parian eraikin bat, ezta? Horrepe badako bere garrantzia. Bai, hau gainera oso eraldatua dago garai honetan, ja ikusiko duzuena ez dauka zer ikusirik horrela zegoen dorretzen txikitxo gararekin. Gelditza jakun bakarra izango litzateke, oin izango ditugun atearen non zeuden bi harri puskak. Eta beste guztia, eta saetera bat, saetera bat garrantzitsua da, ez? Bai, geziekin eta... Norbait lortzen badu ate hori apurtzea, derretzea eta sartzea barrura, hortik defendatuko zen herria. Ongen daukagun porta da, errenazentista da be bai, eta bertan dagoen armarria, 20. mendean jarritakoa da, orduan ez dauka zer ikusirik eraikinarekin berarekin, bai? Eta hor aipatzekotan izango litzatezke bertan agertzen diren harlanduzko moldurak, justu daudenak leihoaren azpikaldean, atea bera, eta hori ikusten duzuen altura ez zuen izango, bai? Izango litzateke pixu bat baixutxuagoa. Bai, porque kale hortako eraikin guztiak bi solairutakoa dira. Hogeita malaugarren etxe ikusten baldin badugu, inaldogu ideia bat zelakoak izango liazken hasierako Elgetako etxeak, ezta? Hori da, lehenengo solairua, bigarren solairua eta gero kanbaria egongo litzateke. Arrisku izango zen fatxadia, estruktura guztia barrutik egurrezkoa, eta postigu alderutz izango litzateke bentanal handi batzuk egurrezko galeriarekin, eta bekaldea beba izango litzateke arriskua. Goikaldea seguramente garai baten izango zen ladrillozkoa, eta gero herria aurrera dijoanean eta ez daukagun bitartean hainbeste gerra, hasiko zian agertzen bentanalak edo galeriak, kristalesko galeriak. Azkenengo etxeak kantoikoa dako izena, ez da? Bertako azkenengo erekinak, ontxe beriala ikusiko dugu. Eta hau zan, esan dugun moduan, herriko azkenengo etxea. Bere parean egiko zegoen beste bat, gurutzekua, meinoria desagertuta dago, ez da ezer gerlitzen garai hartatako eraikinari buruz. Eta hemen bukatuko litzateke San Roke, eta hortik gurutza dijuan bidea izango da San Roke erbitxara dijuana. San Rokeko ermitxa sartuko litzateke garai hartako Done Jakue bidean, hemendik Gatza gara joango zena, eta datorra Ibarretik. Eta San Roke ermitxa bera erabiltzen da hilarri bezala. 1800-etik aurrera aldatzen da hilarria eta bere inguruan jartzen da. Nere hemen bukatuko dugu, San Roke kalian indugun bai bilbide fizikoa eta baita historikoa ikusten dugu, kaliak askorako moten dagoela, beste baten etorriko gara, beste detaile batzuen. Hori da, hurrengoan, 20. mendean zentratuko gea eta batezpe gerra osteko eraikuntza buruz hitz egingo dugu. Nerea Bila, eskerrik asko eta beste bat arte. Zure txabin, eta hurrengo arte.